Aurpegi ezagunak batu ditu Otala zelai krosak, debagoieneko eta kanpoko lasterkari askorendako lasterketa kutsuna bilakatu delako. Ikusi dugu lasterketa aurretik, Richard Fernández, Nere Arregi edota Unai Ibarra atletak Inigo Alzola mendi lasterkaria, bide batez eguakoitzean kilometro vertikalean segaman 10 onenen artean zelkatu zena, Eneritz Urrutia triatleta diogun moduan. Aurpegi ezagun asko, domeka goizean, estutu bat arteko gertu. Zirkuitu gutxi izango dira Aretxabaletako lasterketa baino ederragoak, baina kontuz azken kilometroarekin horra ikusten ari gara, ze aldapago gorduen lasterketak azken metro horietan, eta horra Unai Ibarra abantaila politarekin arrasatekoa lehenengoa izan zen helmugan, 25 minutu eta 52 segunduko denbora eginda, Igeldotik etorritako Aitor Etxeberria bigarren izan zen 26 minutu eta 18 segunduko markarekin, eta hirugarren podiuma osatzen Inigo Alzola arrasatearra sailkatu zen 26 minutu eta 29 segunduko marka eginda. Hortzen ikusten dituzue bikote mistotan nabarmendu zirenak, irudiotan dituzuen horiek dira bikote mistoen kategorian nabarmendu ziren Idoia Nogales eta Alberto Arberaz 32 minutu eta 23 segunduko marka egin zuten. Hemen Nere Arregi bigarren sailkatu zen korrikalari arrasatearra, Eneritz Urrutia irudiotan dozuen korrikalaria dozue podiuma osatu zuena emakumezkotan, eta bikote mistotan nabarmentzea falta zaigu Ane Garzia eta Iker Agirregabiria zailkatu zirela bigarren, hor ikusi dozue Idoia Nogales eta Alberto Arberaz helmuga zeharkatzen, eta mistotan podiuma osatu zuten Asier Aranburuk eta Elena Beristainek. Zorionak beste urtebete Otala zelai krosien, kros ezaguna eta lehenengo helmugan. Bai, lehenengoko aldiz, lehena helmugan. Oindala asko gogo ez nagoela egiten, gogoan naukon. Asko etortzen azona entrenetan, paraizua da. Osea, gogorra, baina oso politxa. Igual hemen, ez dakit, onartua dauko balako paraje bat, baina itzela da hemen korrika itxia. Aitor ezagutzen dut, oso ondo, aurkari oso gogorra, oso. Kriston amaiera daukona eta esan dut, abaia arte ez dut itxoigo. Orduan gogortu dut lasterketa, jarraitu duz, presia baino apur bat lehen aur arte, eta ikusi dutenian geratzen zala aldatu dut, eta esan dut, venga, segitxuan gora pikatzen dagoela, eta gero ez dagoela aldaketaik. Eta hor utzi dut, eta helmugaraino bakarrik. Nere Arregi, urte batzuren bueltan, ostera be Otala zelain emakumezko azkarrena. Bai posik, ostera be gurrien. Eneditzekin urtena, mano a mano, komun todo urten ja, eta, bueno, aguantau, eta gero lasterketik. Asegurar un poco, baina sufri dute oso. Izen be komento duztezu, ze gogorra dauken cross honek azkenengo kilometrua. Eske oso gogorra. Behien ja pantonetik urtetzeko momentuen baserri hartien goduzazin lokatzetan, eta ja plop, aguantetik ebestek ez dau. Pena gutxiemun, aldan gutxien, eta listo. Ostera be dorsala jantzitza, posik ikusten zaitxugu, gustora, berriro be atletismora buelta, ero zelan zabitz. Bai, ostea be pixkana enrenetan, ostea be motibetan, eta posik. Baina lehengo da guztiz bueltau gabe. Bizitzen, baina kirolakin. Oso ondo, oso gustora, eguraldia proposa zauan gaur, korrika itxeko, haizerik ez eta bero askorik ere ez, hasi que zagoen eitzakirik. Bai, hasi hemen beti aldapa bera, nalako oso askar, eta gero ja gora eta bera, regula uin bihar, hasi que amaiera gogorra daka.